Kaixo, gu 6. mailako 3 neska mutil gara, ni Patrizia naiz, bera Mikel eta bera Erik. Eta Eroski Konsumer aldizkaritik berri bat laburtu eta orain kontatuko dizuegu. Gure berria, txakurra nola eranen autoa izena du. Guk azalduko dugu nola joten den txakur bat autoa. Txakurrak txiki-txikitatik irakatsi behar da autoan. Lehen bidaietan ez dugu albaitariaren gana eraman behar, bestela, txakurrak bidaiak estresune batekin lotuko ditu. Txakurraren jabea lasai badago, txakurra ere lasai egongo da. Txakurra zorabia daiteke, hori saihesteko albaitariari pastilla berezi batzuk eskaz diezaiokezu. Bidaia luzea da, txakurra autotik atera behar da aireatzen. Txakurra lasai egon behar da kotxean. Nola kokatu txakurra azalduko dizuegu. Lehenengo eserleku tolergarri bat edo saski bat ipini aldi oso kotxean. Eta bigarrena metalezko bala. Eta arnez batekin joan behar da. Eta hau izan da gure laburpen.